everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. Bird is a winner when a bird, bird, bird. When a bird is a winner when a bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. When the bird is a winner when a bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird. Egunon eta ongi etorri Lasaieko gosarietara, asteazkena dugu gaur eta Lasaia jaietan gaude. Egunon, guztioi. Egunon. Bueno, asteazkena, astea aurrera doa, martxa hartzen ari gara eta indar hartzeko Lasaieko gosaria. Guk lehenago gosaltzen dugu, honea, zuek gosaltzen duzuen bitartean gu ikusteko, Luken, zer gosaldu duzu gaur? Ba, nik atzokoa, kafesne bat, tostadatekin eta kiwi bat, berriz errepikatu, gustako idet kiwiaren kontua. Ederki, gosari xumea, nion osasungarria. Enjoy. Zuk? Nik atzokoa ez, nik gaurkoa. Aizokoa ian pasata zeon. Baina netik. Baina, neak adukatuko zeon. Bai, izango. Ez. Oloa eta beste ez. Eta hemen txenere ondoan, eneko olazirei, bere peluka klasiko nehain. Eneko zer gosaldu duzu? Gara peluka nire hilea, eta bai, arkatu ez. Aldatu egiten zara. Zer gosaldu duzu gaur, eneko? Bueno, betiko martxan, nire arrautz prejituak beti gozaltzen ditut. Esan ziaten ona zela, ez dakitu ona izango da, hori esan ziaten eta hoxe jantet. Gero ere berduna pixat, trifasiko egiteko moduan edo, vale? Eta gaurkoan enbidia ematen zen diate eta fruta eta jamardala eta gerezi bat jantet. Gerezi bat, bai. Gerezia. Gerezi berezia. Bai. Akaba izan bala, ogaraia baina hondi kalde. Ederki, bueno. Nik ander galdera bat, Bai. egunerokoa. Ez altzaigu baten bat falta gaur ere. Ospera segia da, ber, txin bat, 2, 3, 4. Eder, non dago, eder? Izan. Duntxara jarra, endiko gaur zuk idatzi. Jarri dazu mezu bat, aber erantzuten duen, aber etortzen dan, itxoingo diogu, baina aurrera zitu berde. Bai, nik gosaldu dut betikoa, nik ere beti berdina gosaltzen dut, kafesnea oloesnearekin, tostada humusana, eta gaur laranja tokatzen zen. Bitartean, ederrek erantzuten duen edo erantzuten ez duen bitartean, zer eguraldi izango dugu gau? Raulen eguraldia, aurrera Raul! Egunon, kuadrilla! Asteazkona, ikusten dezu, eguraldi ederra! Hangamotzetan hau! Gaur sufritu behar dugu eguzkiaekin! Bero asko pasako duguta, 40 gradutara igual iritsiko beha! Orduan, hortarako prestatu! Ederki, jarrituko dugu gaiarekin, ez? Metaforak edo irudie esanguratsuak. Urrengoa, hitzein gendun astelenean itxasatiari buruz, atzo bideari buruz, gaur, uraren metafora, zer da ura? Urak adierazten du garbitasuna, urak adierazten du oparotasuna, ez? Baserritar munduan edo nekazarien munduan oparitasuna, ez? Hoi da, baina segun non azaltzen den ur hori baita ere beste esanai desberdinak izaten ditu. Adibidez, errekako, ibaiako mugimendu etengabea baita ere, ez? Hori da, etengabeko mugimendua edo bukaezina. Baita ere itxasoarekin itxasoaren ura ikusten badegu, hori bukaezina, ura ez daukela mugarik, ez? Eta itxasoaren kontukin beti, astelen esan izan bezala Patxi Zubizarretak kontatzen dituen ipuinen artean, aurrekon bereber hartzaiena kontatu zuela, orain baita ere Ataungo baserri bateko neska baten historia kontatu zuen, eta orain dela 200 urte, garai hartan, jende xumeak ez zeuken baliabiderik nolabait herritik ateatzeko, baserritik ateatzeko, eta ez zuen ingurua ezagutzen, eta beti entzun da zeuken itxasoaren zentzu, eta berak ez zekien zer zen itxasoa. Eretzak uste itxasoa iruditzen zu, zer izangote da itxasoa, eta mai galdetu zion, zer da itxasoa ba?
ura asko dagoen tokian, esan zion amak. Eta, zerta egunen baten, bajuntzan Beasaingo auzo batera, eta handik pasatzen zan, Oria ibaia, eta euri asko ginda, uholdeak zerela, eta antxe ura asko zegoela, eta ama, hau da itxasua galdetu zion da, aiea. Eta ez, ibaia zan, baina berentzako hori zan itxasua, ez da. Gero, esaten zuen, gerora ere azaldu zala Donostien, da ikusi zuen itxasua, eta hortxe gelditu zala egon neska, txundituta itxasuarekin, eta ama galdetu zion, ze iruditzen zaigu, eta bukaezinea, ama, bukaezinea. Agur eta bihar arte! Bueno, oso... Ara, a ver. Eder Pikazan. Atau. Eder, zer? Baina, a ber, gaur zegoen da. Gaur, asteazketa. Asteazketa. Markatu, eske, a ber, nola, esan dizu natzo, kiroldegira, joan nintzaren txazo. Bai. Hori, unai dutxatzea, eta ikusi ditut bizikletak, eta esan dut, bizka tengo eta egiten, maderatu egin naiz, eta zerren nago. Ondo zaude? Bai. Ahotxean jakazu mareatuta. Zer? Ahotxea ez dezula oso mareatuta. Eske, ja espabilatu naiz, pixiatura mandiate, eta Ura. beto. Bueno, Eder, Etorri naiz doa saldu gabe, eta... Vale, lasai. Saldu gabe, txapa. lasai, bira, hartu gaur ere jai. Hartu lasai gaur jai, ez etorri, zure... Hirugarren aldiz. Hori da, Eguna, ez? bihar osteguna, iristen zea, ja ondo, eta duintasunez amaitzera gosaria gurekin, bale? Berga, ala, oso ondo, venga, bai, ala, jo. Hau ze. Pues ustedes erren klaseko neska mutilek zerbait esan barko liokete. Bai, eta gurasoek ere. Gurasoek igual. Idatzi igual email bat. Incluso zuzendariak. Bai, idatzi zuzendari. Hirugarren email bai. Gaur ze gertatzen dena derrekin eta ze astori. Hau larria da. Larria da, eta gainera ezingo du gaurkoan ere jokatu Lukenek prestatzen digun Claro. efemeridean. Jola, zera, Luken, zeintzuk dira gaunkoak, Orain ere egin dezake beste guztiak ez dela. Igual, egingo du. Ea, Venga ba, 1948an, momentu honetan gatazka handiak sortzen ari den Israel estatuak, independentzia aldarrikatzen du, bai? Beste batzuen kontura, baina bueno, ez sartuko horretan. 1980garren urtean, Martin Zabaleta izeneko hernaniar batek, Everesteko gailurrera iritsi zen, eta lehenengo euskal herritarra izan zen, Everestera igotzen. urtea barkatu. 80an, 1985 urte, bai? Vale. 2008an, lehenengo aldiz TikTok, Netflixek, baina ikus denbora gehiago izan zuen urte hortan. Lehenengo aldiz, 2008an. Eta azkena, beti da gau zerbait espaziontzien inguruan, bai, gaurre bai, 1973garren urtea, lehenengo Skylab estazio espaziala orbitan jarri zuen estatu batuak. Ze urtetan? 1900 da 73an. 73an. Venga, ba, Estazio espaziala 73an, goiz. xabatzen. Ez, txomin? Ni gaur pixka galduta nago, Neri aztu egin zaizkitez. TikTok, Netflix, espaziontzia, Martin Zabaleta Everest igotzea, eta estatu berri bat sortzen da Israelen, Palestina erdian, hor gerora gatazka dixente sortu zituen. Gatazka batetik zetorren, eta gatazka jarraitu. Bai, 48an, bai. 45an bigarren mundu gerra amaitu, pum. Bai, pum, bigarren mundu gerra. Beste igezan egon. Berriro bizue denbora, Venga, txomi, ba. Venga, nik espazio. Bai ere, espaziontzia endorizu. Venga, txomin, zeintzuk esan dituz, onzu, berriz ere. Txomi, Martin Zabaleta. Zabaleta, ere izo, hoi bai, Martin Zabaleta. Martin Zabaleta Everestea ni no me suena, Martin Zabaleta... Yes, aldez ere, ezin kritatik hori, eskaila, hauekin ezin da jokatu. Ezetan. Ba, 79an, zera, pilagi itxibaldin harinan, pues, 73an, Skylab, ez dakit zer, ez dakit Martin Zabaletana.
Hori. TikTokena. Venga, gainditu du. 2023 urtean. Bai, gainditu du Netflix. Gainditu du, osea, jende Bai. egoten da denbora bio TikTok ikusten Mundu mailan TikTok gehiago ikusten da, Netflix baino, momentu honetan. Denora gehiago urtean. Puntualizazioa, nik ez dut, ez Netflix eta ez TikTok. Baina zeitzera ere, zaio eta erberestea ere, eta zira ez. zuek uste, ez da zuek hola jartzen bagara, Eta Israel fundature. eurea, ez dezu. Tu ez errein, jeneko, ez da gizzer jaraitzen Ere letxespet. Bueno, ni programa grabatu itet, ederrek ez. Egia da. Zuk ditu esaten diguzu eguneko egitaragoa lasei jaietakoa. Beraz, bai moi larri jasartzen zeriz. Zementxe. A ber, zer daukagu gaurkoan lasei jaietan? Bueno, gaur asteazkenan, ja ikusiko dezue nola gauza gehiago egoten dira, bale? Bueno, HH, ja gaur gauzak egingo dira. Hau bat, Oinar ez dut ez egin eta. orain arte laniera zire eta festa gutxi eratea. Besteik ez. Vale, bueno, gaurkoan hasten dira. HH patio apainketa egondo da, bai? Ordu biterdietan, ja lan asko egin dutenez, ospatu ingo dute eta merendola txiki bat izango dute, no? Bai? Laugarren, bosgarren eta zeigarren mailan LH-en jarraitu egingo dugu errekre ordutan pilota txapelketarekin. 12erdietan patioa ere apaingo egingo da, patio orokorra. Apainketa orokorra. Apainketa orokorra. Hori. Ordu biterdietan LH3, LH4 pelikula bat ikusiko du. Bai? Gero DBH kirol txapelketa ere hortxe okiko dute eguardian zehar eta arratsaldez eta hortikan ibiliko dira kirolarekin eta horrela. Eta bukatzeko gaur bai 5:04 gutxi dantza aukea, karaokea, estenatoki berri batean. Beste izan do. Bai, azizke gaur da, eguna, jendea etortzen da jantzita, ez dakitzer, dantzak prestatu. Eskerrak jantzita tortzen dira. Bai, Ez torre bilutxik. eskatu egiten diot gainera. Horea, Zori etortzen. handitza gipsienetakoa. Balditza gutxien beraz, gaur dantza karaoke estenatoki berrian. Herrian hori xera. Estrenatuko dugu gero larun batean Mikel Txirentzako ondo usteko. Hoi Da, estenatopia ja pixkat probatuta. gaur frogak bakizute batzuetan faiatu itete, espero dugu ez faiat Ikusiko dugu, etorri zuek eta ikusi. Eguneko egitaragoa esan digueneko, eta orain tokatzen zaigu badakizue, izaten ditugula buru hondiak lasai jaietan, eta urten buru hondi berriak ditugula. Ja jarri dut gure kamara eneko, eta ea datorren buru handia gaurko buru handi gonbidatua, gaurkoan ere ez da hortxe nik uste bai sartzen dela, eneko nik aldera bat egin behar dizut. Zai iluntasunak bendurra ematen dizu? Neri bai. Zebria esan da, nik beti argitxo bat behar dut, da. Orduan apagón egon danean, jo. Gaizki pasa, zen baina zizeitun, bueltatu zen eben argindarra. Baina nire burua nahi aletzto. Ez nure burua matzen narri asko ingeztao. Argi gutxi da lekuta libiltzen da gure gonbidatua. Kaixo, xausarra. Kaixo, egunon. Aixo, egunon. Zemuzea. Ni oso ondo eta zue. Baita, ondo ere. Eguntxe. Txomin, zuk ondoan duzu xausarra, ingo dizkiozu galdera batzuk edo... Vale, ez da gitu, baina ez zer aldetu. Zaguxearra izarik, oain zarra zehalako, baina lehen xagua zinean bakarrik. Ez, ni zaharrak jaio nintzen. Zaharra jaio zinen? Bueno, Baduzar guztia jaiotzen gara, xar. Tira, vale, orduan xaguxearra ez da xagu bat zaharra denean. Estetik. Txomin, elkarrizketa bat da, eta disertazio bat. Vale, pues nire galdera da. Zer lan egiten duzu? Baiatu? Egan egiten alduzu? Ez tezu ikusken, abilela hola, iten da, ega? Ez dela vuelta marko nuke eta zintzilikatu, anketatik. Palmen ikual arraro geldituko litzateke. Nik bai flekillo bia, era. Ono hosteiten zait. Mantentzea. Nik alderatxo bat badakat. Bota. Bai, hortxe badituzu biletarin nahiko zorrotzak. Bai?
eta gainera pixka gorria ikusten da, letarinetan. Hori, zergatik da? Hori da, gaztetatik oso ondo zen ditu alako, hortza garritze itxute egunero irutan, bai, sano gozaltzen dutelako egunero. Eta gure beldura pasada dute gau. Bueno, nirekin bai, zeni gogor fokoie. Gogor fokoie. Hortxe duze, Xauxarraren gaurko aurkezpena, eskerrik asko, Xauxar, lehioa egirikiko deu, eran joan zaitezen. Eta ikasteko balio duen zenbait, oratu nahiko nuke. Zergatik, deinudetaz, Xauzar. Zmaldak izue. Euskaraz, zar kolumpio da. Eta orduan da, kolumpioan ibiltzen den xagua. Beraz, jakin dezazuen. Bai, beraz, egunero ikasi, zuk bazenekin hori, Xauxar? Nik ez nekin alakoik. Nik ez negin xeguentzako, parpirik zegoen. Bueno, eskerrik asko, Xauxar, eta laizera. Bueno, gure gonbidatua badoa, lehiotik, agur, Xauxar, agur! Aio! Bueno, eta, agur, Xauxar, nahi, gero arte. Bueno, Luken, ez dakizu, ze regaldu duzun. Xauxar bat etorri da. Hasi berekin honen da initzen? Gaur arratsaldean, buru handiak dauden egunean izan du, zeren orain ez da, ez diagun handiak tokatzen, orain. Lasterketa aurrera, gure lasterketa! Eta aurrera jarraitzen du norgehiagotak, gaurkoan bi erraldoi India versus Spain, hortxe, handiekin erraldoia, erdato? Erraldoia, hori da, India eta Spain, zein izango te da garaie, aurrera, nortxe ikusi duzu pixat, hemen pixka logistika. Zer zian, joniarrak edo doriarrak? Xumin, kolumna horiek. Zerta zaida. Ez da bil, ez da kiki. Ekanika, zein? Iria eta txuria, India txuria. Hortxe duan. Aurreratu indadia, Nik apostean urke Indiak irabaziko dula, nun gelditu da Spain. Spain nunda, Spain. Gelditu da. Este lagundu egin diotela. Este honezko eritxi da. Lagundu egin. Ze bertatu da, ez da. Zer trampa pixkate ondala irudia. Iztakinik, bar beharko dugu. Bar hori da, bai. Hemen txe India aurrera. Aurreatia, horerbait hartzeko bar edo zer bertzu. Indiaren, nik uste, Alera gero, zer diozuen, Espainian, ze bertatu zaio. Apagoia edo izango. bai, itzalita. Oain buelta kasiria. Espainiak harrapatu ingo du, Osko harrapatuko. Berriz trampa jo da horre, Ezkarra izartu. Ramara aldaketa hori. India, nabarmen India, gaurkoan... Baina bian, bueltak. Bat hor Espainia. Tekste zainiak lagundu egin diola. Bintzen dio. Azken asatzen dena, ura izak da garaia. India eta Espainia eta... Itxteak irabazte. Bueno, zer renultada. nolakoak diren, hortxe ikusiko deu, kanikan, finala. Estira de horrez. Ostiralean finala, zeren bihar tokatzen zaigu zer aukeratzen duzu. Biarra mareatu ingo zen beste bueltak. Bueno, aizue, ze gaurkoa bai izan dela emozionantea. Nik pentsa, Zezen gaurkoa. Bueno, Indiak irabaziko du, eta azkenean ez. Bueno, Espainia sorpresak ere emanteia eta Ikusiko deu. Hori ostiralean lasterketa egin dugu, eta tokatzen zaigu amaierakoa, eneko. Post-real, azken burukoa, enekoren txistea. Aurrera enekoren txistea. Hemen da, iritsi da, enekoren txistia. Ez dakigu zer dela ta hobe belarriak irtea. Zurea da hitza eneko, zurea da txistea, zure kamera jarriko dugu, Txomin, zuk egingo duzu... Ez, itxoin. Eske gaukoan ez dut txisterik ekarri. Gaurkoan ekartzen dut erronka bat, non bai zu Ander
gero txominek eta azkenik lukenek egin behar duzuena. Dario. Bale, azaldu egingo dut, baina ikusiko ez dute nahiko txistosoa edo atera daiteke. Bale. Bale? Bueno, orduan, badaude bi hitz, nik esango dizkizuet bi hitz, eta bi hitz horiek esan behar dituzue ahalik eta azkarren. Bale? Eta esan behar dituzue 3 alditan. Bale, bi hitzak. Bai? Eta hitzak... Zura batea ez. Ez. Eta hitzak dira Kafe Japon. Kafe Japon. Eta esan behar dituzue ahalik eta azkarre nik denbora hartuko dizuet. Bale? Eta 3 aldiz jarraia. Kafe Japon. Kronometa, Kafe Japon. nire esiko nahi. Zuek ere egin dezakezu etxean, Zuek ere etxean erin. jarri zuen markak, zenbat egin dezuen. Venga, aurre, bat, bi, ja! Kafe Japon, Kafe Japon, Kafe Japon. Bale, azkarra egin batra, Venga! Café Japón, Café Japón. Ondo! Matxomi! Primeral! Ez dago grazia, hemen ez diot aurkitzen imedatzeari. Café Japón. Zia, eta zuek zenbat denbora egin duzu? Eneko, zu falta zara, venga, zu. Ikusi, ni profesional emate, baino ez, hasiko naiz. Kafe Japón. Jamón. Jamón! Bihar arte lagunoa!